Gaueko 11:32 minutu, Amiano eta Landa dira B serieko Andre Mari Zuria torneoko txapeldunak. Favorito ziren Murua eta Eskuzaren aurka eta ez dute hutsik egin Gipuzkoakoek. Gogoratuko dugu batetik Muruak eta Eskuzak Rekalde eta Gabirondori irabazi zietela herenegun eta asteartean berriz Amianok eta Landak Zubizar eta Laugarrena eta Aranguren menderatu zituzten, beraz biek lortu zuten finalerako sailkapena eta aipatu dugu moduan Amiano eta Landarentzat izan da garaipena. Gasteizko Ogeta pilotalekuan jokatu da norgehiagoka, gainontzeko guztiak bezala, eta hasiera berdindua izan da, launa joan dira, bi atzelariak ematen ikusi ditugu hasiera horretan, baina batez ere Unai Landa aparteko graziarekin ikusi dugu. Ezker eskuin zeinen ongi bilatu duen frontisaren altuera, zeinen ongi neurtu duen, eta atzetik aurrera jo beharreko pilota horiek guztiak gaizto jarri ditu atzean. Aurrean baina, Ander Murua ere ongi sartu da norgehiagokan, baldintza zailetan ziharduen Arrasateko aurrelariak, atzean hasieratik Landa gehiago izan baita, baina hortikan aurrera Amiano eta Landaren nagusitasuna erabatekoa izan da. Zergatik pilota aldatu dutelako. Amianok launa zioa zela Landari esan dio, pilota hau aterako diagu. Atera dute eta asmatu egin dute. 12-4 aurreratu dira lehen etenaldirako, eta hor jada Landaren nagusitasuna berretsi egin da atzean. Oso eroso aritu da Oiartzungo atzelaria, ematen atzetik Arkaitz Eskuza eusten bai, baina jada austera eta zenbait pilota galtzen, eta Ander Murua aurrean deseroso, abagunerik gabe, eta jotzen zuen pilota bakoitzean zerbait egin beharrean, eta jotzen duzun pilota bakoitzean zerbait egin behar baduzu, horrek esan nahi du pilota gutxi dituzula, eta hori izan da gaur Ander Muruaren kasua, ez da baldintza errazetan ibili, noski Amiano eta Landaren merituagatik, baina baita ere meritua eman behar zaio noski Unai Amianori. Haze partida jokatu duen Irungo aurrelariak gaur ere, hasieratik ezkerrez bizi ikusi dugu, oso erne, pilotak bakoitza zentzuz jotzen, baina baita gaur aurrera egiterakoan ere, normalean ezkergantxoarekin eta ez ditu tanto asko amaitzen Amianok, baina gaur egin du sorta bat, eta hori aipagarria da, mutil hau gora doala horretan ez dago zalantzari, jada beserian puntako aurrelaria da, eta partidaz partida demostratzen ari da hori zergatik den. Eta Ander Murua berriz ezinean ikusi dugu, 17-4 joan dira, baina gero egia da, 3 bat pilotak galdu dituela Landak, berriro ere Korriek euren pilota atera dutenean Orlanda berriro okertu egin da apur bat, Amiano ere aukera gutxirekin, eta 18-7 iritsi dira bigarren etenaldi horretara. 20. tantoa ere egin dute, oso nagusi ziren, baina gero beste 5 tanto egin dituzte, eta hor, zalantzak sartu dizki, egia da, jada alde hain zen handia, hain nagusi izan dira partida osoan zehar, Landa apur bat jaitsi egin da partida amaieran, baina egindako hasierarekin horrekin geratzeak ez dauka inongo zentzurik. Bete-beteko partida jokatu du Landak, hasi eta buka, nola luzatu duen pilota, nolako nagusitasuna erakutsi duen kantxan, erraz ibiltzen da, bat 88 luze da, baina ikusten dugu zeinen erne joaten den beti aurreko pilota horietara, zeinen erne dagoen beti kantxan, zeinen ongi kokatzen den, zeinen erraz mugitzen den, sekulako mutila da, baina erraz mugitzen da, doai apartak dauzka, eta etorkizunean goi-goi mailan ikusiko dugun atzelari bat dela uste dut Unai Landa. Eta Arkaitz Eskuzaren inguruan zer esan, beretzat ere ez da partida erraza izan, gehienetan defentsan ibili behar izan du, oso gutxitan izan ditu aukerak pilota luzatzeko, hasieran apur bat kendu du, baina gero pixkanaka nekea ere pilatzen hasi zaio, eta ondorioz ez du gehiagorako aukerarik izan Laudioko
atzelariak. Honen bestez, Murua eta Landa, Amiano eta Landa, Gasteizko Andre Mari Zuria torneoko beserieko txapeldunak dira. Una Islandarentzat lehen txapela saria izan da gaurkoa profesional gisa, eta San Fermin torneora sailkatzeko zorian izan ziren, Amiano eta Landa azkenerako irabazi egin zieten Senarrek eta Lizeagak, oraingo honetan Gasteizko torneoan beste aukera bat eman diete eta ezin hobe baliatu dute. Gogoratu beraz, Amianok eta Landak 22, Muruak eta Eskuzak 12, Gasteizen Amiano eta Landa beserieko Andre Mari Zuria torneoko txapeldun.